Kaixo, kaixo! Gaurkoan olako zanko batzuk erekiko ditugu, guazen ba! Gure zankoak eraikitzeko onako material hauek beharko ditugu. Kartulina urre kolorea, esnearen bipoto, soka, gometxa batzuk apaintzeko, erramienta batzuk zuloak egiteko eskura dauzkazuenak, guraitzeak, arkatza bat, eta dena itxasteko beti bezala kola. Gure potoa neurtuko dugu, gero paperean markatu eta mozteko. Potoak estali gabe dauzkagula oraindik, bizulo egingo dizkiogu bakoitzari hortik soka sartu ahal izateko. Behin, zuloak eginda ditugula, moztu ditugun paper zatiekin gure potoak estaliko ditugu. Behin, estalita dauzkagula, gure gustora apaintzea besterik ez zaigu geratzen. Guk gometxak erabili ditugu, baina zuek nahi baduzu errotulagailuekin apaindu, edo sokarekin estali, edo nahi dezuen bezala egin dezakezue. Orain, zulotxoetatik soka sartuko dugu eta korapilo bat egingo diegu ez askatzeko. Geatu zaizkigu zankuak. Oain, jolastea besteik ez zaigu geatzen. Hala ba, aio!